Zergatik erabaki zuen Irurtzungo udalak alkateen itunarekin bat egitea? Dakigun bezala, alkateen ituna bada pakto global bat, ez bakarrik udaletxeena, eta badu helburua bizi dugun larrialdi klimatiko honetan edo eragitea, beste eredu bat lortzeko edo gizartean eragiteko proiektu desberdinekin berotegi efektuko gasak murrizteko, ez? Orduan, Irurtzungo udala ados dago bide horrekin, eta erabaki genuen udaletxe bezala eta alkate bezala proiektu honi, itun honi atxikitzea. Eta, ze helburu zehatz ezarri dira 2030erako emisioak murrizteko? Itunak berak jartzen ditu helburuak, ezta? Hor helburuak dira, negutegi efektua sortzen duten gasen 40% murriztea 2030erako, eta horretarako instituzioek eta kasu honetan udalak hainbat ekimen aurrera eraman behar ditu hori lortzeko, ez? Eta momentu honetan bide horretan goaz. Zein egoeretan dago Irurtzungo klima eta energia jasangarrirako ekintza plana? Gu 2019an eman genuen atxikipena itunari, eta poliki-poliki urtero ekimen gutxi batzuk egiten joan gara, eta momentu honetan 20 ekimen inguru martxan ditugu itun hau betetzeko eta egoera irauli ahal izateko gure aletxoa jartzen. Zeintzuk dira udalerriak bakeak ezartzeko jarri dituen erronka nagusiak? Dauden erronkak azkenean badira itunean bertan definitzen direnak, ezta? Gu itun horri atxikipena eman diogu eta gure helburua da gutxienez itunak markatzen duen gas isurien murriztea 40% 2030erako horraino iristea, eta behintzat orain bidean gaude, oraindik 5 urte geratzen dira, eta ea posible dugun helburu horretara heltzea. Eta, ze estrategia daude martxan, sektore giltzarrietan isurketak murrizteko? Gu hemen lan ildo desberdinak martxan jarri ditugu, ez? Alde batetik argiteriaren efizientzia hobetzea, beste alde batetik eraikinen aislamendua ere hobetzea energia ez galtzeko, uraren kontrol batzuk, eta linea desberdinak daude, eta horietan aurrera goaz poliki-poliki. Nola ari dira sustatzen energia berriztagarrien erabilerak bizilagunen artean? Bizilagunen artean, adibidez, guk ordenantza bat onartu genuen udaletxean, eta zeinetan eraikinen gaineko obra lizentzietan hobari bat dugu 175-koa etxeetan ezarri ahal izateko plaka fotovoltaikoak eta energia gutxitzen duten mekanismo hauek ezartzeko. Eta herritarrak nola hartzen dute parte iraunkortasuna ahaleginetan? Hau udal kompetentzia baldin bada, ez eman komunitateak baduelako, baina adibidez martxan jartzen da aspaldi hemen hondakinen banaketa, zeinetan saiatzen gara aliketak gertuen kudeatzen, eta horren adibide argi bat da, adibidez Irurtzunen martxan jarri zirela konpostagailu komunitarioak orain dela 10 hamarkada luze bat, eta konpostagailu horien funtzionatzen dute, bolondrez batzuek eramaten dute, konposta ongi egiteko, eta hori adibidez bada adibide bat, olakoa. Zaborra, etxeteko zaborra, konpostera joaten da, eta konposteratik Irurtzungo jardinetara, baratzetara, edo dena delakoa, eta hor murrizten dugu kudeaketaren gastuak, eta modu naturalean ez zirkulua herrian bertan isten dugun, egiten ditugun hondakinena, esaterako. Ze monitorizazio mekanismo erabiltzen dira emisioen murrizketen aurrerapena ebaluatzeko? Horre badago programa bat, zeinetan urtean zehar udalerri bakoitzak sartzen ditu hor egin dituen proiektu guztiak, Nafarroako mailako plataforma da, eta gero hor pentsatzen dut hor egiten dituztela horrelako neurketak. Guk udaletxe gisa ez ditugu baliabideak edo horrelako neurketak egiten.
Ze laguntza mota jaso dituzue NILS saretik edo bertze erakunde batzuetatik? NILS saretik konkretuki ez dugu laguntzari jaso, baina bai ekimen hauek egiteko diru laguntza desberdinak eskatu izan ditu, bai Europako hainbat funtsetatik, bai Nafarroko Gobernuko diru laguntzetatik, hiletik edo dena delakotik, laguntza batzuk bai jaso dira. Zeintzuk dira Irurtzunentzat arrisku klimatiko nagusiak? Irurtzunentzat arrisku klimatiko nagusiak badira Nafarroako udalerri gehienak izango dituztenak, ziurrenik beroaren inguruko arriskuak, hau da, bero handiegia egitearena, horrek suposatu dezakeen lehorteena, eta horrekin batera ziurrenik klimaren ekintza edo jarduera oso bortitzak, ez? Azken aldian bizitzen ari gara eta horiek ere izango liratezke, ez? Eta klimara egokitzeko ze ekintza ezarri dira udalerria babesteko? Honen aurrean, bai Nafarroko Gobernuak egin zuen nolako azterketa bat, zeinetan bai markatzen ziren foru erkidegoan uholde arriskua daukaten zonaldeak, bai baso suten arriskua daukaten zonaldeak, eta Irurtzun baso suteen arriskua duen zonaldearen barruan kokatu zuten. Beraz, pasaren urtean, 2024an, baso suteen kontrako plana egin zuen udaletxeak eta onartu egin zuen udaletxeak eta bidali zitzaion ere Nafarroako 112 laguntza zerbitzura eta horiek ere homologatuta daute eta hor plan bat koordinazioan aritzen dena, gero arrisku hau ekiditeko edo arrisku honen ondorioak ahalik eta gehien murrizteko. Eta klima aldaketak badu eraginik herriko nekazaritzan edo bertze sektore batzutan? Bai, eragina badu, hori ukaezina da. Irurtzunen landa eremuan kokatua badago ere, nahiko urbanoa da, zaukagu landa eremu asko nekazaritzarako eta bar, baina inguruko bailaretan eta ikusten da, ez? Gero fenomeno klimatiko gero eta bortitzakoak ditugu, geroz eta lehorte handiagoak, gero ura uholdeak etortzen dira, eta eragina bada, eta nik uste ukaezina dena guztiok ikusten baitugu. Zer neurri hartzen dira drenatze azpiegiturak hobetzeko eta uholdeak prebenitzeko? Horre, aipatu bezala, Nafar Gobernuak egin zuen plan bat, eta horre ezarri zituen uholde arriskoak zuten zonaldeak, Irurtzunen horrez dago bertan, beraz ez dauka beharrik olako plan bat egiteko, baina olako zonaldean egongo diren udaletxeek, olako uholdeen kontrako plana izan beharko lukete egina. Zeintzuk dira Irurtzungo uraren kudeaketaren erronkarik handienak? Uraren inguruan badira urte batzuk zeinetan uraren konpetentzia mankomunitatea da, sakanako mankomunitatearena da. Orduan beraz alor horretan mankomunitatearekin elkarlanean aritzen bagara ere, mankomunitateak eramaten ditu jardunbide hauek. Ze neurri ezarri dira lehorteetan ur hornidura ziurtatzeko? Alor honetan egin dira ekimen batzuk, adibidez iaz Irurtzungo igerilekua berritze lanak egin ziren, eta hau kontuan izan da egin ziren lanak, ez? Esaterako orain jarri diren ura aldatzeko eta kontrol sanitarioak emateko teknologi berriekin ur askoz gutxiago berritzen da egunero, eta orduan esan nahi dugu ur berri horrek ez dela gastatzen, eta beste alde batetik igerilekua txikitu egin zen, eta orain igerilekua erraldoi bat genuen, eta orain uraren erdia kontsumitzen dugu, ez? Orduan badaulako neurri bat ere, ur eskasiari aurre egiteko hartu diren neurri batzuk. Honekin batera ere hori baino lehenago jarri genuen egin ziren ere Irurtzunen baratza komunitario batzuk, ekologikoan egitekoak, eta bi deposito handi jarri ziren baratza horiek ureztatzeko. Eta deposito horiek hartzen dute igerilekutik
joaten den ur soberakina. Beraz, ur hori zuzenean galdu beharrean, bigarren bizitza bat ematen diogu eta baratzak ureztatzeko erabiltzen dugu. Vale, justo hurrengo galdera da baduzen planik berrerabiltzeko, hori aipatu zu. Behar bada, Irurtzunen baldago hondakin urak tratatzeko programarik? Bai, badago, udalaren konpetentzia ere, ez da, badago araztegia, hor NILSak kudeatzen duena, eta ur hondakin guztiak lehenengo araztegitik pasatzen dira, garbitzen dira, eta gero ja ondoren garbi daudenean ibaira jaurtitzen dira. Nola sustatzen du udalak uraren erabilera arduratsua herritarren artean? Momentuz egin duguna da, bai igerilekuaren ur murrizketan eta bai kirol instalazio guztietan ur mugatua jartzea da, dutxetan eta holako botoiak sakatzearena, hori instalazio guztietan badugu eta gero saiatzen gara jendeak erabilera arduratsu bat egiten. Energia berriztagarriko zein proiektu ari dira garatzen gaur egun Irurtzunen? Udaletxeak hainbat proiektu garatu izan ditu honen inguruan, energia berriztagarrien erabilpenean, esaterako, orain hemen gauden eraikinean, udaletxeko eraikin honetan, eta liburutegian badago instalazio fotovoltaiko bat, partekatua dena, eta horren bidez hornitzen da energia elektrikoa. Eta udaletxean ere bai badugu biomasako galdara, aldatu egin genuela lehen gasoilekoa zela, orduan hor pauso bat eman genuen eraikin honen energia erabilera jasangarri bat eta berde baten alde. Honekin batera ere bai eskolan beste instalazio fotovoltaiko bat jarrita dago, horrekin kiroldegia, pilotalekua eta taekwondoa ikastetxea hornitzen ditu elektrizitatez. Eta aurten ere bai, taekwondoa eskolan galdara aldatu dugu, orain arte gasezko galdara erabiltzen genuen, eta orain biomasako galdara bat jarri dugu. Eskolaren berogailu sistema eta ur beroa horrekin funtzionatuko du mendik aurrera, abenduan hasi zen hola funtzionatzen. Eta baita ere, kiroldegiko dutxen urberoa ere bai. Beraz, horretan ere, jauzi bat eman dugu azken urte hauetan. Iaz ere bai, musika eskolaren eraberritzea egin genuen, eta horretan ere bai, instalazio fotovoltaiko berria jarri genuen, eta orain ere bai, horrekin funtzionatzen du, bai musika eskolak eta bai kulturetxeak. Honekin batera ere, eraikin batzuen aislante termikoa ere jarri da, kulturetxean esaterako, eta baita ere taekwondoa eskolan ere bai. Ibilgailu elektrikoentzako karga puntuen kopurua handitzeko ekimenik baduzue? Bai, aurten 2025ean badago asmoa liburutegi ondoko parkina berritzeko, eta asmoa da hor karga elektriko puntuak jartzea. Ze ahalegin egiten dira ibilgailu partikularren erabilera murrizteko eta garraio iraunkorra sustatzeko? Honen inguruan ere, aurreko legegintzaldietan ere kanpaina batzuk egin ditugu eskolaren bitartez, pixkat jendea herrian oinez edo txirrindulaz ibiltzeko eta ez dena kotxearekin ibiltzeko. Horrekin batera ere aurten pixkat mugikortasun plana jorratzen ari gara, bai ibilgailuen aparkalekuak ordenatzeko, bai errespetuan izateko espaloiak, mugikortasun arazoa dutenen parking guneak, eta pixkat kontzientziatzeko kotxearen erabileraren inguruan. Eta honekin batera ere, Sakana mailan, Sakana garapenaren agentziaren txapelpean, eskualde mailako mugikortasun plan bat ere bideratzen ari dira. Eta honekin batera igual garrantzitsua da aipatzea ere dagoela orain ziklobide proiektu bat Irurtzundik
hasten dena eta Gasteizeraino doana, eta behar bada ere obrak orain hasiko dira. Eta izan daiteke ere bai, proiektu bat, zeina herriak ere bizikletaz lotu daitezkeen, eta kotxearen alternatiba bat izan daitezkeela. Zeintzuk dira gaur egun Irurtzunen dituen ingurumen arazo nagusiak? Irurtzunengo ingurumen arazo nagusiena gaur egun aipatuko nituzke, bai igual azken urteetan egiten duen bero edo temperatura igoera, bai bereziki udan izugarrizko beroarekin, baina baita ere gainontzeko hilabetetan ere bai. Zeinetan neguak ere oso suabeak dira eta nabarmena da hor ari den egiten aldaketa eta hor sor daitezkeen arazo guztiak. Ze neurri espezifiko ezarri ditu udaletxeak klima aldaketaren ondorioak tokiko mailan arintzeko? Aipatu ditudan guztiak, ez? Gu ituna sinatu dugu, berotegi efektuko gasen ehuneko 40 murriztea helburuarekin, eta pentsatzen dugu orain arte jarritako instalazio fotovoltaikoekin, galdara aldaketekin eta barrekin, norabide horretan jardutea berotegi efektu hori murriztu ahal izateko eta hori gure aletxoa jartzen. Herritarrek badute klima aldaketarekiko kontzientziaziorik? Nik uste baietz, ez? Guztiok ikusten dugula klima aldatu dela, ukaezina dela berotegi efektu bat badagoela, eta ondorioak jasaten ari ditugu, eta ondorioak geroz eta gertuago tokatzen ari zaizkigu. Badaude zonaldeak, beste zonalde batzuk baino afektatuagoak direnak, baina ukaezina da, eta pentsatzen du herritarrek ere oso gertu sentitzen dituztela, eta ikusten dutela behar bat hau irauli ahal izateko. Ze ekimen daude udalerrian herritarrek ingurumenaren babesean parte hartze handiagoa izan dezaten sustatzeko? Hemen azken legegintzaldietan, bai eman komunitateak aurrera eraman ditu ekimen desberdinak hondakinen inguruan, bai jendeak zuzenean parte hartuz, auzo konpostagailuetan bolondrez izaten, bai eta informazio kanpainak zabaltzen herritarrengan, ongi birziklatzeko, jakiteko gauza bakoitza zetokitara eramateko, eta horrekin batera azalduz hondakin bakoitzak ze bide egiten duen eta zein garrantzia duen hondakin bakoitza bere zaborrontzian botatzearena. Badakizu ea herriko ikastetxeetan kontzientziatzeko hezkuntza programarik baote dagoen? Ez dakit zehazki programarik dagoen, baina bai badakit ikastetxean ere zaborrak adibidez bereizten dituztela, bere garaian ere baratz txikitxo bat izan zutela, eta honetan ere igual aipatzekoa da ikastetxean, aipatu dut lehen ere bai, jarri genuela aislante termikoa egiteko proiektu bat, eta proiektu hori nire ustez oso polita izan zen, izan ere ikasleek beraiek eskolara eta kondoara eramaten zituzten egunkariak, etxean irakurritakoak, eta gero egunkari horiek guztiak jaso genituen, eta egunkari horiek izan dira aislante termikoaren oinarria, eta hori eskolan jarri izan dute. Gainera joan ziren ikasleak ikustera nola transformatzen zuten egunkari horiek pasta horretan gero paleta guztiak kurritzen zituena, eta iruditzen zaigu oso eredu polita izan zela. Ze prebentzio neurri sartzen dira Irurtzunen suten arriskua murrizteko, eta nola ari zarete komunitatearen gai horien artean? Irurtzunek 2024ko bukaeran aprobatu zuen baso suteen kontrako plana, eta hori da oraintxe bertan daukagun erreminta nagusia honen kontra. Planak ezartzen du zelan egin behar diren baso suteak ekiditeko. Gehien bat helburua da herria bera babestea, bai etxeak, bai pertsonak. Eta horretan orain 2025an horren implementazioan jarriko gara,
adibidez, markatu dizkigu bi hiru zonalde zeinetan desbroze batzuk egin behar ditugun, ez? Helburua hori delako. Sosute bat pizten baldin bada, herria bera, bai eraikin fisikoak, bai pertsonak salbu mantentzea. Ze ekintza hartu dira udalerriko makroproiektuen ingurumen inpaktu negatiboa saihesteko, eta nola ziurtatzen dira jasangarritasun estandarrak kasu horietan? Momentu honetan makroproiekturik handiena hemen inguruan HT-aren proiektua da. Irurtzungo lurretatik bertatik pasatzen ez baldin bada ere, oso gertutik pasatzen dena, eta guk hori ikusten dugu ez dela proiektu bat egokia, ez dela jasangarria, ez ekologikoki, ez sozialki, ez ekonomikoki ere. Uste dugu tren bat Iruñetik Gasteizera, Iruñetik Donostira doana herri batean geratu gabe ere, ez dela eredu egoki bat itun honek markatzen duenarekin, guztiz kontra esankorra dena. Izan ere guk pentsatzen dugu egon behar duela tren bat soziala, Nafarroko herriak bertebratuko dituena eta Nafarroko bizilagunentzat eta Irurtzungoentzat kasu honetan ere garraio bide bat izan beharko lukeena. Hau da, kotxearen alternatiba izan beharko lukeena pertsonentzat, bizilagunentzat eta baita ere inguruko enpresentzat ekonomikoki ikusten dugu ere bultzada eman diezaiokelako. Honekin batera ere izan zen ere hemen bada gaseoduktuaren proiektua, hemen Igurtzun, Arakil, Lekunberri lotuko duena, badirudi momentuz hori ez doala aurrera ere, eta ikusten dugu pixkat kontra esankorra bezala, proiektu batzuk gasaren inguruan bultzatzea, itunak beste norantzko bat markatzen duen heinean. Zein da udalaren jarrera interes ekologikoko eremuetan parke eolikoak edo harrobiak jartzeari buruz? Guk uste dugu hemen eredu aldaketa batera joan behar garela, energia berriztagarriak erabili behar ditugula, baina eredua bera ere aldatu behar dugula. Ezin dena da orain arte bezala makroproiektu handiak egitea energia berriztagarriekin ere, uste dugu energiaren sarbidea demokratizatu behar dugula eta horretarako tokian toki dauden proiektu txikiak bultzatu behar diela, herritarren esku daudenak eta ez enpresa edo oligopolio handien eskutan daudenak. Ze ekimen sustatzen ditu udalak ingurumen harridura arintzeko eta etorkizuneko belaunaldintzat baliabide naturalak zaintzeko? Orain arte aipatu ditugun guztiak, trantsizio bat egitea energia berriztagarrien alde, baina baita ere pentsatzen dugu eredu bate aldatu behar dugula, ez da bakarrik beste energia mota bat kontsumitzea, baizik eta ere aztertzea, zer kontsumitu behar den, zer ez den kontsumitu behar, eta behar bada ere behar duguna, baino gehiago kontsumitzen ari gararen kontzientzia hartu beharko genuke. Zein dira udalak eraikin publikoen energia eraginkortasuna hobetzeko eta energia berriztagarriak erabiltzea sustatzeko dituen plan nagusiak? Hemen alde batetik badaukagu linea bat, badela instalazio fotovoltaikoen instalazioarena, momentuz 3 ditugu herrian martxan, eta horiekin udaleraikin ia guztiak horrekin funtzionatzen ari dira, igerilekua kenduta. Bestea alde batetik badaia berokuntza sistemak ere energia berriztagarrietara pasatzea, gasa eta gasoila alde batean utzi eta biomasa aldeko apustua egitea, baina horrekin batera ere kontuan izan behar dugu ere askotan ez dela bakarrik energia aldatzea, baizik eta ere energia galerak ekiditea. Horretarako ere badaukagu plan edo hildo bat, zeinetan hainbat eraikin publikoko energia galtze horiek hobetu ditugun, bai leihoak aldatzen, bai aislante termikoak ezartzen,
bai eta adibidez eskolan kalefazioen sektorizazioa ipintzen eta holako neurriekin. Dena ez da energia aldatzea, baizik eta ere bai ahalik eta energia gutxiagorekin efizientzia bilatzea. Nola egokitzen ari zarete Irurtzungo hirigintza klima aldaketaren erronketara eta zein proiektu lehentasunezkoak dira azpiegitura erresilienteago bat lortzeko? Alor honetan, Nasubinxarekin hitzarmen bat izan genuen azkeneko 3 urtetan, orain martxoan berriro ere berrituko duguna, eta hitzarmen honen bitartez, Nasubinxak herriko biztanleei aholkularitza eta laguntza ematen die, beraien etxeko energia hobetzeko. Bai, adibidez egin dira aislante termikoaren hobekuntza asko, eta hitzarmen horren bitartez, herritar guztiek jasotzen dute holako aholkularitza bat, eta akonpainamendu bat. Bai, proiektuak nola egin, bai diru laguntzetara nola aurkeztu, bai diru laguntzaien justifikazioetarako, eta pentsatzen dugu hori garrantzitsua dela. Etxebizitzan aislante termikoa hobetzen baldin bada, energia efizientziarentzako oso egokia da, eta horrekin ere murriztuko genuke kontsumoak eta egiten diren kontaminazio isuriak. Zer neurri hartu dituzu ekonomia zirkularra sustatzeko? Hemen ikusten neurri nagusienak badirela, bai mankomunitateak hondakinen inguruan egiten dituenak, bai auzo konpostagailuetan, bai sakanan bertan eramaten den konpost guztia bertan eraldatzen delako, eta gero sakanako baratzetan eta kontsumitzen delako. Guk alde batetik horrekin lotu izan dugu baratza ekologikoen proiektuarekin, horre ere bai olako eredu bat ezarria dugu, eta orain bai martxan jarri nahi dugu sakana mailan ere egindako komunitate energetikoaren baitan proiektu bat, 4. instalazio fotovoltaiko bat izango litzatekeena, baina ez dena bideratua izanen eraikin publikoen kontsumorako, baizik eta bazkide egin nahi duten herritarren kontsumorako. Horrela gerturatzen dugu ekonomia berdearen inguru hori, tokiko azpiegitura txiki batekin, eta ematen diegu aukera bere etxean olako plakak edo ezarri ezin dituzten bizilagunei aukera hau ematen diegu. Izan ere Irurtzunen pisu asko daude, eta bai, etxeak, unifamiliarrak dituztenak badaukate aukera olako proiektu bat egiteko, baina beste guztiei ere aukera bat emateko baliatu nahi dugu, eta espero dugu, orain 2025an instalazioa prest izatea, eta 2025 bukaeran, 26an proiektua martxan jartzerik dugun. Zeur kudeaketa ekimen dituzue martxan hornidura eraginkor eta jasangarria bermatzeko? Hor alde batetik uraren azpiegitura sakanako mankomunitatearen menpe dago, beraien konpetentzia da, eta horrari dira egiten ekimen desberdinak. Orain adibidez urte lurretik etortzen den kanala Irurtzuneraino iritsiko da alde batetik. Eta gero pixkate gure esku dagoen ataletan aipagarriena da bai baratza eta igerilekuaren inguruko proiektua. Alde batetik igerilekua berritu dugu, eta horrekin batera erabiltzen den ura eta botatzen zen ura 40% txikitu dugu, eta botatzen den ur horrekin ere bai bigarren bizitza bat ematen diogu gero baratzetan erabiltzeko ureztatzeko. Nola inplikatzen duzu tokiko komunitatea estrategia horietan, garapen jasangarria lehentasun partekatu bat izan dadin? Alor honetan ere, hainbat ekinbide aurrera eraman ditugu, aipagarrienak nik uste badirela, bai Atakondoa ikastetxeko aislante termikoa egiterakoan, hezkuntza komunitateak, familiak, ikasleek parte hartu izan zutela, beraien egunkariak eta barra eramanez, gero hori transformatuz aislantea egingo zena. Garrantzitsua da ere bai beste ekinbide bat auzo konposteren inguruan, zeinetan herritar bolondresak izan dira, arduratu izan direnak konpostori modu egokian egitean, eta gero banaketan eta kudeaketan, baita ere jaien inguruan bai herriko taldeekin, kolektiboekin, tabernekin egindako
lana eta bilerak pixkat plastiko kontsumoaren inguruan eta kontsumo horiek murrizteko. Eta aurten komunitate energetikoaren proiektua martxan jarri nahi dugu eta hori martxan jartzeko ezinbestekoa da bizilagunen parte hartzea egitasmoan. Orduan bide desberdinak ditugu irekita herritarrekin batera holako ekinbideak egiteko. Zein baliabide edo kanpo laguntza ikusten duzu beharrezkoa dela estrategia lerro hauek burutzeko? Nik uste arazo hau arazo globala dela, tokian toki erabakiak eta proiektuak eraman daitezkeela, baina bai garrantzitsua da tokiko erakundeetatik aparte estrategia global bat izatea, bai norabide argi batekin eta bai diru laguntza lerro batekin, proiektu eta aldaketa sakonagoak egiteko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.